orain dugu gurekin, bera Iga Abesbatzako zuzendaria da eta datozen minutuetan zehar Gabonetara begira daukaten plangintza kontatuko digu. Konta iguzueneko Gabonak data bereziak dira Abesbatzentzat, ezta? Hori da. Fetxa hauek beti dira oso garrantzitsuak guretzat, familiakin dana partekatzeko momentua dalako, ezta? Eta aurten berriro kaleetan gure musika eramateko aukera ematen digutelako, ezta? Horixe da, eta konta iguzu, nola egingo duzu hau? Berriro kalera aterako zarete, ez egunetan izango da, noiz, non ikusiko zaituztegu? Aurten, pasadan urtetan bezala, abenduaren 24 eta abenduaren 31 irtengo gara kaletara pixkat girotzeko. Eta hortarako jarri ditugu hainbat entxegu, bai guretzat, abesbatzentzakoentzat, eta gero gonbidatuentzat baita ere. Orduan, ostegunetan entxagatzen dugu, pasadan astean hasi ginen, bilan, eta aste honetan ez dagoengo, baina datorren astean jarraituko dugu, 16 eta 23an. Primera, eta aurtengo nobedadea beraz, horixe da, ez? Senideak eta ezagunak batzuekin abestera gonbidatu dituzela, nola bururatu zitzaizuen ideia? Berez ez da lehen aldia hau egiten duguna, duela 2 urte, 2009an baita ere olako plangintza proposatu genuen, eta 2 urte etenaldi hauengatik, ondoren, pentsatu genuen zer ez berriro gauza bera egin, ezta? Eta horregatik berriro gonbidatu ditugu. Horretarako esan dugun moduan, entxeguak egingo dituzue, ez dakit hori. Zuekin abesteko, nolabaiteko prestakuntzarik behar alden, edo animatu daiteke? Edo animatu daiteke, ona danok ikastera atortzen gara, eta abesteko nahia dagoen bitartean horrekin gu konten. Eta urtea amaitu horretik, aipatu dezakegu, Abesbatzaren kontzeptu hori izango duzutela ere, ez? Noiz izango da? Bai, aurten, abenduaren 29an egingo genuke, Junkal parrokian, Fernando parrokoak Kriston Pia laguntzen ari digu, bai, kaletan 24ako eta 31ako egingo ditugun kale jira antzeko hauentzatko entxeguak han bertan egiten uzten digute, eta kontzertu hontarako baita ere parrokia uzten digu. Primera. Eta emanaldiak izatea eta entxeguak egin ahal izatea, Abesbatzako kideentzat, pizgarri moduko bat izango da, ez? Berriro ilusiori, abesteko ilusiori berreskuratzeko, ez? Bai, beti helburu bat edukitzeak laguntzen du entxabiak aurrera eramateko, edo obra berri bat ikasteko, edo, zaten bestela, obra gutzetako entxabatzen egia, ezta? Helburu bat jakinda, horrek impultsatzen du aurrera jarraitzen. Eta abesti berriak lantzen ari zarete, imaginatzen dut garai hau helduta Gabonetako abestiak izango direla asko, baina konta iguzu, zer repertorioarekin ari zarete lanean? Bai, orain, ia urte osoko opera poltsa batekin lan egiten dugu, eta data hauek hurbiltzen diren heinean, Gabonetako obren poltsekin hasten gara, ezta? Orduan, orain bertan Gabon kantekin gabiltza, eta bai urtero obra berriak sartzen ditugu, eta bat aipatzeko Josu Elberdinen Izarra Ederrak oso polita da, Gabon kanta hori. Eta gero beste bat, berezkoa Errusiartik datorrena, eta hona etortzean moldaketa txiki bat egin zana, eta gaur egun elurra bezala egiten zaion. Primera. Eta ez egin dugun moduan eneko pandemiak abesbatzei eragin dizue, bizitzako arlo guztiei eragin die, baina baita abesbatzei ere, nolako eragina izan duzuen osasunean? Osasunean? Psikologikoki asko eragin digu, ze azken finean abestea edo musikarekin ibiltzea, hori da gure eguneroko nahia bat, ezta? Batez ere, elkartu, lagunekin abestu, kontzertok egin, etenaldi horrek, kalte egin digu erabatera edo bestera, ez bakarrik guri, abesbatza guztiei. Eta, gu moldatu gera online entxeguekin, hau da, Google Meet programa erabiliz, bakoitza bere etxetik kontaktatu, nik ereduak eman, beraiek abestu, entxegoak grabatu, inoiz berriro ikusi nahi baldin badira, horrela moldatu gera. Egia da, presentzialki egiten diran entxegoa baino, ez dagoela ez zerobet. Noski, eta Iga Abesbatzan kantatzeko, beste abesbatzen antzera, imaginatzen dut oraindik ere segurtasun horiek hartuko dituzuela, baina segurtasun ez egin ahal izateko, ezta? Bai,
ezin dugu inoiz ziurtatu egunean segurtasun maila bat ezin dugu inoiz ziurtatu, baina bai beti maskarekin abesten dugula, hidrogel gelak ditugula beti erabiltzeko, eta baita ere hemen algoan oain goreta dauna CO2 neurgailuak erabiltzen dugu jakiteko mail batetik ikotzen bada, entxegoa galitzen dela, aireztapen sistema berriro lehioak ireki, sarrerako atea ireki, eta hola berriro segurtasun mail batera iritsi arte, eten. Horixe da, segurtasun neurriak hortxe daude, baina taldean ala ere giro hori mantentzen duzu, ez? Bai, saiatzen gara beti saiatzen gara. Bai, fundamentala da. Primera. Eta ez dakit, zer uste duzu, Irungo gazteek kantatzeko zaletasun hori dutela edo denborarekin galtzen joan alda? A ber, abesteko nahia beti hor dago, nork gaur egun ez du abesten, ezta? Agian ez abesbatza munduko abestiak, bai egia da handicap handi batekin bizi gerala, kaletik pasatzen den pertsona bati galtzen duzu. Zer da zuretzat abesbatza batean abestea? Ziurrenik esango lukela elizako kantak abestea. Eta hori ez da egia. Igan saiatzen gera hori demostratzen ez. Batez ere, bai gure folklore abesten dugula, bai munduko beste obrak ere, beste musikak ere erabiltzen ditugu. Bai modernoak, bai elizakoak noskitze hori gure beste sektore bada, eta hori sektore hori ere landu behar da. Baina bai saiatzen gerala, tocar todos los palos, como se suele decir, ez? Horixe da. Eta elkarrizketarekin amaitzeko eneko konta iguzu. Urtea amaitua da mundu guztia jada datorren urtera begira jartzen da. Zuen kasuan zintzuk dira 2022. Urte honetarako dauzkazuen helburu edo intentzioa. Bai, urtero saiatzen gara beti bitan aterpetxe batela jutea. Eta pasadan irailean bai junginala, 2 urtez jungabe, junginan Hondarribiko aterpetxera eta 2022an gure urteko bigarren aterpetxe momentura joango gara, ezta? Saiatuko era edo Hondarribikora edo beste leku batera joatea. Horrek beti giro aldetik asko laguntzen digu talde lana sortzen, eta baita ere urteko errepertorioa lantzen baita ere. Azken finen, asteburuko intentsibo momentu bada eta asko laguntzen du proiektuak aurrera eramateko. Hori alde batetik, gero hitzartua daukagu oraindik fetxa zehaztu gabe, baina Oskarbi taldearekin egingo dugu elkarlan bat hemen Irunen, martxoa apirila bitartean, aste santu aurretik izango da. Hor, guk 20 minutuko euskal musika eskiniko genuke, beraiek beste 20 minutu, eta gero elkarrekin 5 obra abestuko genituzke elkarrekin. Hori izango litzateke martxoa apirila bitarteko proiektu bat. Gero, errenterian badugu konbenio antzeko bat edo elkarlan egiteko kontratu bat Andra Maria Abesbatzarekin, eta han bertan urtarri eta martxoa bitartean oraindik ez dakite fetxa zehazki, egingo dugu errenteriko 7. urte hurrenarentzako kantata bat abestu, eta han beraiekin izango gera. Gero 2022an saiatuko gera Bartzelonako abesbatza batekin elkartruke bat egiten, behek aste santuan etorri eta gu udaran ara juten saiatu. Oso polita izango da, bai hemendik aurrera saiatuko gerela urtean behintzat holako irteera handi bat egiten. Eta ekain aldera saiatuko gara kurtso bukarako kontzertu egiten, ez dakigu handikan beste entitate batekin elkarlan moduan edo gu bakarrik eta hola gabiltza poliki gauzak isten. Eta gero, urrira aldera saiatuko gara Irungo udalarekin beste kontzertu bat prestatzen. Eta hola gelitu gabe. Ikusten dugu planik ez zaizuela falta, zuen pausoa gertutik jarraituko ditugu eneko. Mila esker gure galderak erantzutea. Mila esker.